Hirukote, aurkeztuko zarete? Nortzuk zarete? Eta zer kontatu dezakezue? Bueno, kaixo egunon, ni Maria Lertxundi naiz, 22 urte ditut. Eta oraintxe bertan aurten bukatu dut zuzenbidea eta nazioarteko harremanak. Eta Donostiakoa naiz. Ni Miguel naiz, pertsona polifazetiko bezala deskribitzen naiz, azkenean gauza askotan egotea gustatzen zait, baina batez ere gizarte arloan, antzerki munduan eta batez ere pixkat sorkuntzarekin lotutako mundu hori guztiarekin eta zinema da nire pasiorik handiena. Ni Iratxe Uriarte naz. Bigarren abizena ere esango amak ere badauka guren. Nik 25 urte dekoaz eta getxostarra naz. Nik zientzia politikoak eta ikasi ditut HUn eta Euskaiko Gazteriaren Kontseiluko presidenta naz. Hirurak zaudete 25 urtetan, ez? Bai. Zuen belaunaldiari kristalesko belaunaldia deitu izan zaio. Hauskorrak ikusten zaituztelako. Ez zaituztelako ikusten adaptazio habilidadeekin. Zuek nola ikusten duzu zuen burua? Bueno, justo adaptazio habilitateak baditugu, justo da, uste dut ditugun habilitate handienetako bat. Erraz moldatzen zarete? Bai, uste dut, baietz, moldatu behar gara. Uste dut, dagoen Dagoen panoramakin, zenbat gazte ikusten ditugu, orain adibidez ni nago lanekin batera eta Globon zenbat gazte biltzen dira lanean. Niri grazia ematen dit, gara euskorrak ez gara moldatzen denagatik kexatze gara, baina geroz eta presio gehiago daukagu, geroz eta gehiago eskatzen zaigu, lan baldintzak ere geroz eta txarragoak dira, lortu ditugun eskubide guztiak bere egunean geroz eta gutxiago zenari dira, eta gaina esaten zute eskelen hau, lehenauko belaunaldekoak eskelen hau, askoz gehiago aguantatzen genuen, oso gaizki pasatzen genuen, eta klaro, nik hor nire galera da, eta zen nahi duzute guk ere gaizki pasatzea, gizakiaren helburua orduntzela, okerrera jutea, ez daukatzen zurik. Zergatik uste duzu geroz eta presio gehiago eukatzen? Hombre, pixkat dauzkagu 10.000 aukera, eta geroz eta hizkuntza gehiago, geroz eta mundu globalizatuagoa, eta denetik jakin behar dugu, denetik bai zinemaz, bai arteaz, bai geografiaz, bai hizkuntzetaz, bai matematik, egon behar dugu denatara, eta eskatzen zaigu disponibilitate osoa, eta isialdia, ni naizela isialdiaren kriston defendatzaia, ez du asolarik, garrantzitsuena da produktiboa izatea eta lan izatea, eta zerbait, nolabait bizitza ikustea produktiboa izatearen horrekin eta ez hainbeste disfrutearekin. Disfruta eta hedonismoa geroz eta gaizkiago dago ikusia, eta nire ustez azkenean gizakiaren parte izan da beti eta galtzen ari garen zerbait da eta defendatu eta nolabait errekuperatu behar dugun zerbait da. Nik ustut ere mahai gainean jarri ditugula alfombraren azpian sartzen ziren gai potente batzuk, ez? Adibidez? Ongizate emozionala, osasun mentala. Nik uste dut pandemiaz geroztik, naiz eta pandemia oso latza pairatu izana eta jende asko hil izana eta familia asko apurtuak izana, nik uste dut ere pandemiatik atera dezakegun gauza honetariko bat izan da osasun mentala mahai gainean jarri dugula. Ongizate emozionala mahai gainean jarri izan dugula. Eta hortik aurrera hasi gara berbetan, egin behar direzela politika publiko honak osasun mentalaren inguruan, zelen, non zeuden horiek. Orduan, nik uste dut hori dela gure gauzarik indartzuena, ez? Ez daukagula beldurra esateko txarto sentitzen garela edo ondo. Nik uste dut horrek ere indartsuagoak egiten gaituela edo indartsuagoak egiten gaituela aurreko belaunaldiak baino, ez? Gu esatea, zenbat jenderik kostatzen zaio esatea txarto sentitzen az. Ez nago ondo, gaur ez nago bat ere ondo. Zenbat jenderik kostatzen zaio. Guk behintzat gazte moduan mahai gainean jarri dugu arazo hori, ez? Eta honek balioko doa ere, urrengo belaunaldietan datozen pertsona eta gazte horien bizikalitatea hobetzeko ere, ez? Argi dago osasun mentala agendan jarri duzuela. Horrekin erabat ados. Badago ere osasun mentalarekin lotuta beste gai bat, eta titularretan gero eta gehiago ikusten duguna,
suizidioak gazteen artean. Datu horiek gero eta gehiago ikusten dira titularretan. Ze azalpen ematen diozu ezuek? Bueno, nire ustez, naiz eta igual gogorra sonatzen duen eta ez den nahi apologiarik egin suizidioan inguran, ez da noske animatu, uste dut gazten artean ematen ari den suizidio tasak datuak oso larriak direla eta oso aipagarriak, baino bai esango nuke horrela esaldi batean suizidioa eskubide bat dela. Ez da gauziko berena oso mingarria da, ala donola ekiditen saiatu behar da, pertsonagatik ez, ze bazkenien nolabait gero horrek ez dauka atzera biderik. Orduan bai saiatu behar gala, baina bai ematen du eta beti nolabait suizidatzen den pertsonaren baitan jartzen da nolabaiteko pisu hori eta gainera errudun sentiarazte zaio, ematen du hori dela bide errexena, bere familia bakarrik ikusten duela, eta nik esaten, baina eske pertsona horrelako erabaki hain kaltegarri bat egiteko, horrelako bide bat hartzeko zer zeukan barruan, ez? Eta horri balore ematea, ez? Oso garrantzitsua iruditzen zait familia hori apoiatzea, familia horrekin egotea, ze azkenan beraiek gelitzen dira min horrekin eta dolu horrekin, baino joan den pertsonak ere hori egin badu zergatik egin du, ez? Goazen galera horiek egitera pixkat. Ja, gauza da, bere buruaz beste egiten duenak sufrimendu bat pairatu edo... Sufrimenduan horrekin bukatu nahi du. Hori da. Ez da, pertsona horrek ez du hil nahi. Sufrimendu hori, tope bat edo delitu nahi du. Eta horrek jartzen du, horrek argi uzten du pertsona bat bere buruaz beste egiten duenean, ez da pertsona horren nola esaten da, naia edo ez da pertsona horren frakaso bat, ez? Porrota. Nik uste dut hori dela ere aurretik etorri diren erabaki guzti horien porrota, ez? Nik uste dut gaur egun eta datuak, nik uste dut datuz gainezka gauzela eta ez dutela honik egiten, zen nik uste dut datu horien datuz gainezka gotea ere errelatoa ere hiltzen duela, ez? Eta argi daukago hemen errelato bat dagoela eta aurretik ere egongo da errelato bat non jolina behar ditugu politika publiko beagoak egoera honetara eseltzeko. Eta hasi bar gara eskolatik ongizate emozionalaren inguruan ez digutelako ezer erakutsi. Ez dut hitz egingo gure gurasoengatik, egia da ere eurek edo gurasoek ere egin behar dutela lan bat, baina ez diet botako harria euren kontra, zen ikusten dut ere hori datorrela aurretik ez dietelako erakutsi ongizate emozional horren inguruko hezkuntza bat, ez? Eta nik uste dut momentuan gaudela hori aldatzeko eta zentroan jartzeko edo erdigunean jartzeko gure ongizate emozionala. Ze uste duzu ez daukazuela tresnarik ongizate emozionala babesteko? Eta uste duzu gure eguneroko bizitzak inoiz gehiago arriskuan jartzen duela ongizate emozionala? Eske gauza da ongizate emozionala nire iritzia da, baina ez dela ondo lantzen. Eske ongizate emozionala ez da tailer, adibidez nik ikastolan ikasten egon naizenean asko amorratzen hauena da, dalako, azteko hasta irakasle asko katxondeoan hartzen dutela, eta porque beraientzat ez diote garrantzia ematen, eta emozioen tailerra. Eta triste gaudenean garrantzitsua ez, niretzako benetako lanket, baina hau da nire iritzia errepikat nahi dut ondo aipatu, zeba niretzako benetako lanketa bat adibidez eta benetan konektatzeko sufrimendu horrekin ez ematea datuak edo esatea triste balin bat zaude joan psikologora edo hitzekin garrantzitsua da ez. Joan adibidez hitzaldi bat, ni jundan nago ez, jun hitzaldi batera eta ikusi aurrez aurre ama bat non bere semea bere buruaz beste egin duen eta entzun ama horri, eta begiratu begitara. Hori da benetako konexioa, hori da empatia lantzea. Eta ez egitea, tailerrak ondo daude, zerbait gehigarri bezala, baina eske tailer batekin esan nahi dut, esateagatik tristura ez, jarri pertsona bat hor alboan, testigantza hori entzun, begietara begiratu, konektatu, entzute aktibo batekin, eta ikusi pertsona hori kontatzen duena eta bizi, eta hor konektatuko duzu, horrela lortzen da benetako lanketa eta pertsona horre kontzientzia hartzea, eta ez bakarrik tailerrak egiten datua jartzen edo TikToken hashtag batekin
pues hori, esaten, bihar manifestazioa edo datuak botatzen jende asko suizidatzen da. Azkenean, pues hori, gerra politikora eramaten. Porque horrek nire ustez, bueno, pues gehiago banantzen gaitu. Bueno, nik uste datuak oso garrantzitsuak direla, ze azkenean finean lehen ez ziren datu horiek mai gainean jartzen, eta orain bai, hau arazo bat da, ze datuak, hemen daude arazo oso larria da, eta zeo zer egin behar dugu, orduan alde batetik uste datuak jakiteak asko laguntzen duela, baina alde beretik, gehiago landu behar dugu, eta arrazoiak enplan zergatik gertatzen da, politika publikoak egin. Gero nik ere uste dut ez digutela erakutsi arazoi aurre egiten, ez? Nik uste dut orain, nire lagun bat psikologoa da, eta berak esaten du. Mundu guztiak, berak esaten du psikologora joatea oso ona dela, baina mundu guztiak ez duela joan behar psikologora, zergatik. Zure bikotekideak usten baldin bazaitu, aurretik erakutsi behar digute, horri aurre egiten. Notatxak atera baldin baditut, mundua ez da maitzen. Hori erakutsi behar digute aurretik. Eta zure arazoa eta egoera latzagoa baldin bada, hor joan zaitezke psikologora. Baina berak esaten du orain, sare sozialetan, jende askok esaten duena, no, hay que ir al psicólogo, porque hay que ir al psicólogo, porque hay que ir al psicólogo. Claro que terapia oso ona da. Ni fisioterapeutara joaten naz, eta uste dut ere buruko terapeuta hori ere horretara ere joan behar naizela, ez? Baina nik uste dut ere hori, datuak, iritziak, horrek ere egiten gaituela un poco de bloqueo, eta ezin aurre egin gure eguneroko arazo horiei, ez? Krisian dago ongizate emozionala gure eguneroko bizitzagatik, azkartasuna, bizkortasunagatik, sareetan bizi dugulako gure bizitzaren parte bat. Krisian, nik uste dut krisi bat dagoela, baina gero beste gauza positibo bat arteratzen diot. Mai gainean jarri dela arazoa. Eta geroz eta normalizatuagoa dagoela esatea terapiara noa, edo psikiatra joan behar izan dut depresio bat daukadalako. No, ya no estás, vas al psicólogo, es que estás loca, no. Ni noa psikologora, eta gero nik uste dut jendearen artean normalizatuagoa dagoela. Ez da estigmarik gabe, esan daiteke terapia. Hori da, eta nik uste dut krisiaren alde ona hori dela ere, ez? Esatea txarto zaudela, eta behar duzula laguntza. Nik uste dut behar duguna da laguntza eskatu. Ez ditugu, erraminta horik ez ditugulako. Gure egunerokotik, zer uste duzu dagoela adibidez, ongizate emozionalaren kontra doana? Multitasking, uste oso txarra dela gure emoziontzako azken finean burua gauza askotan jartzea ez da ona. Zertan jartzen duzuzuk, adibidez, zenbat gauzetan egunean zehar? Ez, baina igual, zeo zer egiten ari zara eta beste gauza batean pentsatzen ari zara, orduan ez haude algo que tienes que estar. Orduan horrek hori ere ongizate emozionala da, edo batez ere igual egunean zehar dituzun arazoak kudeatzen jakiteak hori oso garrantzitsua da bai. Gero krisiak edo gertatzen zaizun egunerokotasunean gertatu zaizkizun hori arazoak edo egoera txarrak edo kudeatu behar dituzu. FOMOa ere, no? Etxean nago lanean, multitasking egiten, baina gero ikuste ditut lagunak dauzela kontzertu batean, eta daukat FOMO de, ez naiz joan kontzertu horretara, zer da FOMOa? FOMOa da, nola esaten da? Fear of missing something. Hori da. FOMO. Bai, hori da. Orduan esaten duzu, zerbait galtzearen beldurra. Hori da. Horrere, nik uste dut horrek ere eragiten duela ongizate emozional horretan, ez? Pentsatzea, ni lagunak txosnetan daude kontzertu batean, eta ni nago etxean, lanean, korreoak bidaltzen, bilera batean. Denbora galtzen. Hor egon barko nuke, porque ez dut berriro biziko hori. Eta nik uste dut hori arriskutsua dela. Eta hori pixka sustatzen dute sareek, ez? Ze sarei esker enteratzen zara besteek egiten duten horretaz? Guztiz. Bai. Pentsatu duzu inoiz sareak ustea? Bueno, sareak nik ez ditut utziko, niretzako dia erraminta bat, eta edozein erraminta bezala, azkenean bi aurpegiko arma bada, esan nahi dut,
zerbait onerako erabildezakezu edo zerbait txarrerako. Azkenean niri adibidez, etxe bizitza tutelatua bilatzen lagundu zidan, eta horrek bizitza aldatu zidan, orain gaur egun ezagutzen ditudan elkarte asko ezagutzen, errekurtso asko, pertsonak, lagunak, gauz pila bat, ikasketak, lan aukerak, denatarako balio du, klaro, gero segun eta zuk zera bilera ematen diozun, eta hori da zure esku dagona, baina hori ere, klaro, erakutsi behar digute. Mikel, zuk zertarako behar izan duzu, zergatik behar izan duzu etxe bizitza tutelatu bat? Bueno, azkenean nire gurasoen etxetik joateko, bizitza autonomatizateko, eta batez ere nire buruari erakusteko gai naizela, gauza asko egiteko, beste dozein pertsona bezala bizitzeko, autonomia ora izateko, etxeko erantzukizunak eta hartzeko, baita ere lan egiteko, eta azkenean ere bizi propio autonomia eta askatasun hori ere sentitzeko, azkenean argi dago horrek ongizatea ematen dula, zure burua ezagutzen laguntzen zaitula edo behintzat niri, eta, bueno, batez ere, bizitzako bide hori errasteko, nolabait, hasiera hori errasteko baita ere, ze azkenean dauzkadan gauza, nire buruan dauzkan gauzarekin, askotan gauza asko egitea bestentzako erresa izan daitekena, adibidez ikasketa mini batzuk, erdi maila bat, niretzako askotan askoz pisutsuagoa da. Orduan, errestasun hori izatea, asko indartzen zaitu, asko enpoderatzen zaitu dela, gaur egun erabiltzen den hitz bat, enpoderazioa, eta niretzat oso garrantzitsua dana. Zezuk, Mikel, depresio kronikoa daukazu? Bai. Zertan datza? Bueno, azkenean da, egunerokotasunean nolabaiteko desoreka emozional bat, eta denbora guztian segurtasun falta, sindrome del impostor baita ere daukazu, ez da egin nola esan, bapatean dauzkazu kriston bajoiak, eta klaro, lanean ematen dizu, hori, suizidio pentsamenduak agar daitezke momentu oso desegoki batean eta ez dakizu nola kudeatu, egon behar dezu demo guztien errekurtsoak hartzen hemendik eta ezitzaiekin batera hitz egite, da, hori oso zaila, eta laguntza asko behar duna. Eta zurrunbilo emozional horren erdian, gurasoen etxetik ateratzeak nola lagundu izu? Pila bat, azkenean, alde batetik lagundu dit ikusten ez dudala nahi bakarrik bizi, nik uste nun baiet, nahi nula egon bakarrik eta jendearetik aldentuta, eta geroz eta argiago daukat, norbaintekin behintzat bizi nahi dudala, eta egunerokotasun horretan hizketaldi horiek izan, baina, bestetik ere, azkenean, askatasun hori ematen dizu, nolabaiteko indartze hori ematen dizu, eta zure buruan segurtasuna dela buru osasuneko arazoak dituen pertsona batentzat ezinbestekoa den baldintza bat aurrera jarraitzeko, eta batez ere ikusteko gai dela, eta izateko froga bat, zu ere gaitzarela, zure bizitza egiteko, zure balintzetan, seguruna limite batzuekin, baina zure moduan ere egin dezakezula, eta niri horretarako balio izan dit, batez ere. Maria, Iratxe zueko haindik ere, emantzipatu gabe? Bai. Baina imaginatzen guzue, emantzipatzea datorrenean, gurasoen etxetik irtetzeak aldatuko dizuela bizitza Mikeli aldatu dion bezala? Bueno, ni gurasoen etxetik irten naiz, ze, nik hemen Bilbon ikasten dut. Baina hendik ere gurasoen gandik. Bai, baina, klaro, ekonomikoki beraiek horreitzen dute. Orduan, baina bai, espero dut emantzipaziorako bidea gertu izatea, baina zaila da egia esan. Nire aldatu, nik espero dut nire bizitzare aldatzea, ez? Beste bizipen batzuk lortzea, beste herramienta batzuk eskuratzea, ni oso gustuko nago nire gurasoekin. Nire gurasoekin bizitzea niretzako orain momentu honetan egokiena da, ez? Nik etxetik irten nahi dut, eta etxe bila nabil. Zergatik zaude etxe bila? Bueno, bizi proiektu berria, alde batetik naturala delako gurasoen etxetik irtetea, ez? Gero ere nik uste dut segurtasun bat daukadalako. Badaukadalako aukera, nire bizi proiektuak porrot egiten baldin badu, nire gurasoen gana bueltatzeko, ez? Orduan, horrek ere, lasaitasun puntu bat ematen dizu. Eta gero ere, azkenean nik nire bizi proiektua garatu nahi dut, eta horrek ez du esan nahi nire gurasoak nire bizi proiektutik aterako direla.
baizik eta, desberdina izango dela gure arteko erlazioa, ez? Bikotekide batekin bizitzea agian eta umeak eukitea, edo ez dakit. Ze orain ezin baldin banaiz emantzipatu, agian umeak eukigura dotenean ezin ditut euki. Hori da ere gazte moduan planteatu behar dugun gauza bat, ez? Ni ama izan nahi dut, baina eske agian bizi proiektu autonomo hori hasten dudanean, agian ezin naiz ama izan oso nagusia naizelako, ez? Emantzipaziorako bide horretan zeintzuk dira, uste duzue, zailtasunik handienak eta non aurkitzen dira babesik handienak? Zailtasun handienak, nik uste dutela beldur ekonomiko hori, azkenean emantzipatzeko behar duzuna da dirua. Berdin du nola emantzipatu, bibenda kooperatiba, etxebizitza kooperatiba batean, edo zuk erosi edo alokairuan, edo VPO batean, dirua behar duzu. Nik uste dut hori dela arrazoi potenteena, ez? Gero ere euki behar duzu laneko egonkortasun bat. Jolina, azkenean sartzen baldin bazara hipoteka batean, alkiler batean, azkenean behar duzuna da lana. Eta lan horrekin hori ordaindu, ez? Eta gero nik uste dut ere beldurrik handienetariko horien artean, nik batzuetan esaten nire lagunei, aguantarme a mi misma, sola. Hori ere batzuetan beldurra ematen du, baina nik uste dut horrek ere ematen duela aukera zuk zuri ezagutzeko. Askok esaten duzu, beldurra ematen duela bakarrik bizitzea. Bueno, nire ustez. Niri bakarri bizitzea tristea iruditzen zait, niri ez zait gustatzen, ez zait naturala iruditzen. Noski errespetatzen dut eta baduzka laguna bakarri bizi nahi dutenak, eta, esken ikusten azkenen bakoitzak aurkitu behar dula bere lekua, eta bakoitzak badaki nola ikusten den. Nik orain, egia da, nagola pixukia batekin, baina, eske apenas gure biziagatik ez gara ikusten, eta da bakarri bizitza bezala, eta ez zait, da hor falta somatzen dut, familia bat, nukleo bat bezala, antinaturala bezala ikusten dut, baina, klaro, hau nire kasuan, badakit daudela beste pertsonatzuk adibidez, familiaren kontzeptu hori oso alderatuta daudela hortik eta naturala ikusten dutela beraiek eukitza bere txokoa eta gero gaur egun egiten da bezala bikote batzuk ja ez dira bizi elkarrekin, baizik eta bakoitza bere etxean eta hori naturalago ikusten dute dagolako distantzia bat, ez? Eta supuestamente hori da ona, niri gustatzen zait, eske nahiago dut egun batean iritsi eta diskutitu eta bronka bat izan, etxeara irista baino eta dena itzali eta ikustea eta ez dakit. Claro, niri adibidez gustatuko litzaidak bakarri bizitzea. Gustatuko litzaizu. Bai. Baina, bakoitzak alduena eta gero ere adibidez, nire kasuan nire gurasoak ditut, babesa hori hor daukat etxean beti. Orduan, uste kasu horretan garrantzitsua da. Edo, eske mundu guztiak ez ditu guraso horiek, baino ez dakit, gaur egun igual diru laguntzak dauz, orduan hor ere babesa igual bilatu dezakegu, ez dakit. Nik uste dut bi gauza desberdin direla, bata sarea, behar dugun sare hori, eta sostengu hori, eta gero nik uste dut oso garrantzitsua dela, diru laguntzak dauzela mai gainean, eta diru laguntza horietaz baliatu bar garela gazte moduan ere, gazte bezala ere, ez? Nik uste dut ere horrek, ni hasiera batean zientzia politikoak ikasi nahi nituen Deustuko Unibertsitatean, eta ikusi nuenean, matrikula handia zala, ez? Nik esan nien negurasoi, ez dut gure, zeuek diru sorta hau ordaintzea, eta niri berdin zait non ikasi, baldin eta zientzia politikoak ikasten baldin baitut. Eta etxearekin berdina gertatzen zait, nik ordaindu nahi dut. Ez dut nire gurasoen kargu izatea, nik badakit gauzak txarto baldin badoaz, nire gurasoek laguntzatxo bat eman aldi datela, baino printzipioz nik gura dut egin, eta nik nahi dut sortu nire proiektua, ez? Ez dut inor tutelatzea nahi. Zergatik, enpeinu hori? Nik, ez dakit. Libre sentitzeko, ez? Zurea den gauza bat eukitzeko. Horgia dago, konturatzen ari naiz, ja hori... Asaltzen nagoena agian ez dela hain... Ez dakit. Bai, nik gura dut nire aukin. Eurek euki dute aukera euren aukitea, eta nik gura dut neurea aukin esateko.
hau da nire bizitza, eta nik sortuko nire bizitza gura dodan moduan. Bakarrik, bikotekidearekin, umeekin, txakurrarekin, gura dodan moduan, ez? Bai. Zurea dela sentitzeko, ez? Bai. Maria, zuk etorkizuneko bizitza hori atzerrian ere ikusten duzu? Bai, nik bai. Bueno, uste dut baiet. Zergatik? Zer bilatzen duzu kanpoan hemen ez daukazuna? Bueno, uste dut ez dela hori, baina, bueno, nik nazioarteko harremanak ikasi ditut orduan beti daukat, atzerrira juteko desio edo gura hori ez dakit zergatik, gustura nago. Zer ikusi nahi duzuan? Bueno, uste dut beti atzerrian egiten, bueno, egin baldin badituz egiten dituzun esperientziak edo horrelako gauzak oso aberasgarriak dira, alde batetik, eta gero uste dut errealitatea eta beste errealitate batzuk ulertzeko bai, oso balegarriak dira, zentzu horretan. Eta gero ere, bertan, hemen daukaguna, apreziatzeko eta hori, askotan ez atzerrira jun behar, hemengoa apreziatzeko ez, baino. Gertaz, ari zaizu nire berdinatzearekin, ez? Bai, baina, bueno, uste dut, gertatzen dena, hobetu, edo prisma desberdinetatik ikustea, edo zergatik horrela nire errealitatea hemen horrelakoa da, beste errealitate batzuk desberdinak direlako, edo ez dakit ulertzen. Bai, guztiz. Baina zuek hemen. Edo ez. Eske egunero aldatzen gara, orduan ni nago pixka bat abierto al cambio, ez dakit. Gaur naiz modu batekoa, bihar izango naiz besteko batekoa, eta hori onartzen badet niretzako aske naiz, bestela ez. Eta hori zuen belaunaldiaren ezaugarri bat dela esango zenukete? Bai. Gero esaten dizuete adaptazio eskasa duzuela. Bai, adaptazio gaitasun eskasa. Adaptazio eskasa beraien bizimodura, hortara bai. Hortara adaptazio eskasa daukagu, ze bueno, por lo que sea zaigu gustatzen sufritzea. Prekaritateak ere egiten digu adaptatzea. Hau da, ni oporretan noanean nire lagunekin, ez noa kriston hotel batera, noa hostel batera, edo noa, ez dakit, kanpindendarekin, adaptatzen naiz. Gero dago jendea daukala ipurdia jarrita aulki batean, eta gero, joaten denean, benetako mundura ezin den adaptatu. Eta jarri dute oporretako adibidea, baina jarnezaken beste adibide asko, ez? Nik uste dut, adaptatzeko gaitasun, kristona gaitasuna daukagula. Bai. Gero ere gure belaunaldia egia da atzerrira juteko baliabide edo errestasun handiagoak ditugula, eta hori ere adaptatzeari, adaptatzerekin zer ikusi handia dauka. Bai. Nik uste dut hori, da como incongruentzia bat, ez? Aurreko belaunaldiek esaten digute, zingarela adaptatu, baina gero, bultatzen gaituzte, adaptatzera atzerrian, ez? Orduan agian hori da ikusi beharreko gauza bat. Ezin naiz adaptatu, baina, joan zaitez Erasmusa egitera, edo joan zaitez ikastera Alemaniara, edo joan zaitez 6 hilabete Australiara, bueno, hacer la vendimia, no? Modan jarri den hori, ez? Orduan da, como, agian un poco boomerrak dira pizka bat incongruentes horretan. Kristalesko belaunaldia ez bazarete, zerezko belaunaldia zarete? Gomazkoa. Kristaleskoa. Kristaleskoa? Zu kristalakin gelditzen zara? Bai, baina kontekstu aldatuko diot. Kristaleskoak gara, baina ez auskorrako garelako. Baizik eta transparenteak garelako eta maigainan jarri ditugulako hainbat problematika, ez? Eta ez dugulako beldurrik esateko ez naiz eroso sentitzen, ez nago ondo, hau aldatu behar dut, porrot egin dut, nire bizitza aldatuko dut guztiz ez nagoelako eroso, karrera utziko dut, ze eske, benetan ez dut ingenieritza ikasi gura nahi, nik gura dudana ikasi da pelukeria, osea, kapazak gara hori aldatzeko, ez? Igual ere, baliabide horiek ditugulako edo opzio horiek ditugulako, igual beste belaunaldiek ez zutizten horrelako aukeratzeko opzio desberdinak. Gauzak argiago ikusten dituzuelako, bai, ez? Ze izan dira belaunaldi asko esan dietenak, ikasi eta etorkizun handi bat izango duzu zure aurrean, baina zuen belaunaldira iritsi denean konprobatu da hori ikasteak ez zuela ekartzen etorkizun handi bat. Eta ez daukugulako
kasu askotan ez dugulako beldurrik gu izateko, hau da, zenbat jende nagusi izan denean atera da armairutik, gu ja, askatasun hori daukagu esateko, edo ez esateko, nik beti esaten dut, ez esan beharreko gauza bat dela, baizik eta normaltasunez hartu behar dugun gauza bat dela, ez? Eta nik uste dut gure belaunaldiak hori hartzen duela, nik uste dut ez igaituztela modu libre batean, edo libreago batean, hemen Euskadin, Gero Euskaditik kanpo beste kontu bat da, ez? Baina behintzat hemen balore demokratiko, sozial eta askatasuneko balore horiek mantentzen ditugu. Bueno, a ver, nik uste dut, eta, bueno, igual oso ezagit polemikoa izango den esatea edo ez, baina nire ustez politizatu egia gaude, osea, pixka bat gaude por bandos, osea, denak batera egin beharrean eta lagundu beharrean eta nolabaiteko ikuspegi komunitario horretik abiatu beharrean, orain, pues hori denari da politizatzen, eta segun eta ze iritzi daukazun, zaude hemen, edo zaude hemen, eta niri horrek arazo asko karri dizkitu, osea, niretzako ez dago, orain hainbeste hitz egiten dan, pues hori, libertad de expresión, a ber, badago, baina ez dago, osea, da como, bai, zuk aldezu esan, baina eske, segun eta esatezu, jaen kasiatzen zaituzte, eta horrek ere estigmatizatzen zaitu asko, eta orduan, nolabai, pues, eske hori, nire guztet, eske gaudela hori oso bananduta, eta orain dela dena politika, osea, da futbolean bezala, edo zara ekipo gorrikoa edo urdinokoa. Eta orduan, pues, karo, gara como nolabaitek, nire ustez ez gara aske benetan. Egia da behin etiketa jarrita, gutxiago entzuten zaituztela, ez? Ja, etiketa jarri zute eta esan dezakezun edo zer gauza, ez dut entzuten. Bai, enkajonatzen zaituztet. Bai, a ber, adibidez nik hemen esan detela depresio kronika dauketela, egun batean daukat lankide bat, gaizki dagoena, por lo que sea, gitzakia naiz, egun hortan gaizki aktuatzen dut, edo esaten da igual zerbait, pues, inkongruentea dana gero ni ari naizenarekin bizitzen, eta ja, imaginatu, pues, edo zara fatxa bat, edo seguro bozkatzen dezula partida, osea, da como, ez, joder, nik ere dauzkat inkongruentziak, eta izan ditzazket iritzi oso irekiak, izan ditzazket era askotako iritziak, eta jazta, eta naiz pertsona, eta gero bakoitzak barruan duguna, nik uste hori intimitatea ere zaintzaren parte dela. Baina egia da, que ja, segun eta esate dezun, pues, asko, eske niri gertatu zait, ez, leku askotan, eta bildu naizenean jende desberdinarekin, ni naiz pertsona guztiak zaitan egitean, kenduta norbait que propague el odio edo horrelako kasu radikal bat ezten bitartean, nire guztiak zait, era askotako iritzi eta pertsonekin hitz egitea, eta hortaz nolabait baita ere jatea, ze usteet hori oso aberasgarria dela, eta horrekin asko ikas dezakezula, ez, ikuspuntu asko ikustean naiz eta ez zure balioen kontra asko jutea, baina behintzat entzutea, gero jazuk erabaki dezakezu, pertsona hau interesatzea, eta aportatzen dit aportatzen, baina, joder, behintzat entzun, lagundu bargarena lagundu, empatiaren zaintza hori, ze empatia orain, nire ustez, ez da urkitzen nion, ez, oso zaila da, eta gazten artean ere batez ere, ari da galtzen, eta... Argi dago balore komunitario horiek ere galtzen doazela eta berreskuratu behar ditugula. Zuek helena entzan duzue, geroz eta mundu individualizatu batean gaude, jolina, nik komunitario ikusten dudanean, ni gogoratzen naiz nire aititetan nira mumaz, ez? Ikastoletan sartu zirenean, edo herri mugimenduetan sartu zirenean, azkenean horrek ere herri moduan eta individua moduan indartsuagoak egiten gaitu. Eta nik uste dut horrek orain bizi dugun individualizazio hori, superprodukzioa, beti gaude lanean, multitasking, nahi batu egun moduan, ez? Eta nik uste dut berak aipatzen dagoena, Mikelek aipatzen dagoena oso, maigainan jarri beharreko gauza bat dela, ez? Agian geratu bargara, itxaron, bestea entzun, eta nik uste dut, asko kostatzen zaiguna da, bestearen iritzia errespetatzea. Hau da, arazoak ditugu entzuteko, hausnartzeko, eta ja, beste pertsonak ez dagoenean gure moduan pentsatzen, asarratzen gara, edo usten dugu agerian ez gaudela ados, baina nik uste dut, eta nire gustatzen zaite esatea, eta nik ikasut denborarekin, denbora guztien eukiko behar dugula presente, que erabil behar dugula una escucha vulnerable, no?
besteari utzi berba egiten. Ez entzun bakarrik zure pentsamenduak, besteari entzun, saiatu lertzen, saiatu bere aulkian ere esertzen, eta gero ja eman dezakezu zure iritzia, ez? Bai, bueno, hor arazoa batzutan da, osea, pertsona guztiak errespetatu behar dira, baino iritzi guztiak igual limiteak jarri behar dira batzutan, ze askotan deshumanizazioa oso normalizatuta dago, eta hori, nire ustetan hori demokraziaren kontra dago, eta guztiz, en plan de, ez dugu, onartu ez dugun gauza bat dela. Baino bai, besteak entzun eta besteen pentsatzen duten gauzak, edo pertsonak beti respetatu behar dira, baina haien iritziak, igual beste pertsona bat deshumanizatzen duen momentuan, hor igual barrerak edo limiteak. Bai, hori garbi dago. Bai, bueno, gaur egun ikusten da, ni gogoratzen naiz ni txikian nintzenean, imaginatu zigoa zen autoan, eta zegoen istripu bat, ez? Eta pertsona bat hilda agian. Eta ni gogoratzen ni txikian nintzenen horrek impresionatzen zuen, trauma sortzen zitzaien aurrei, no se, eta gaur egun, igual mobi ateratzen dut, grabatzen hasi dira, eta flipatzen dute, eta bidaltzen dute WhatsAppetik. Osea, karo, horrek asko esaten du niretzat. Jo, nire gurasoekin bestugunen eukin nuen, honelako elkarrizketa bat eta esan nien. Jo, niko goratzen naiz, errugiko entrenamenduetatik bueltatzen nintzenean, telebistan, teleberrian, Mikel Laiestaran zegoela Afganistaneko gerrarekin. Eta orain, afaltzen dut berriro ere, ordu berdinean, eta orain gafa daukat. Eta begirak eukin nuen. Eta nik uste dut horrek ere humanizatzen duela egoera, eta gero deshumanizatzen gaituela horrelako egoerekin, ez? Eta horre fiska batzuk esandakoarekin, ez? Bai, bueno, oitzen gaituzte horrelako irudiekin, sartu zara TikToken, eta ja ikusten zu de todo, borrokak, eta ja eske ikusten zu, izango balitz, serie bat bezala. Ezago intimitaterik. Hori da, eta ez dakigu bere izten fikzioa eta errealitatea. Lehen hau fikzioan ikusten genuna, orain errealitatea ikusten dugu izango balitz bezala, guretzako entretenimendu bat, ez? Bai. Ikusi beharrean benetan zelarria den hori, jada, como, venga, paso bideo, venga, beste bat, borroka bat, eta estimulo, baina dala borroka bat benetan, hau ez dala... Violentziaren normalizazio hori. Hori da, bai. Beste hilako bat, beste bat, hori da. Venga. Beste aukera zein da, gaiari buruz ez hitzegin? Ez, hitzegin bar da beti. Baina ez TikToken. Igual hori da arazoa. Edo, bueno, beti pentsatzen pertsona bat dela, bestaldean dagoena, edo humanizatu, uste humanizazio lan hori asko egin behar dela. Eske hori egiteko nire ustez, justo horrelako aplikazioekin oso zaila da. Horrelaren ez da zenean pasatzen bideoak, zuk de hecho badaude bideoak jendea benetan serio hitz egiten dagoena bideo batetaz, baina eske entretenimendu moduan dago jarrita. Aplikazio hori dago estimuloak emateko zure buruari, orduan hori beste kontekstutan izan beharko litzateke. Ez dakit zertan, ez dakit nola edo zein den modua, baina argi dago, edo behintzat nik argi ikusten dut, eske horrelako sare soziala daudekin da, eta pentsatuta, hori, zure burua alimentatzeko, denbora guztian estimuloa izateko, eta serotonina hori pizteko behin da berriro, eta hildako bat ikustea ez da zure entretenimendua. Sare sozialen eztabaidak emango liguke beste ordu beterako. Bai, argi dago. Beste baterak utzi beharko dugu. Hirukot, eskerrik asko. Zeuri. Hirurok azpimarratu duzue bestea entzutearen garrantzia. Eta hemen egin duguna horixe izan da. Zuen hausnarketak entzun. Mi esker. Mi esker, bai. Zeui.